Tolosan elkartu dira Pili Zabala eta Asun Lasa, Cristian Merchan eta Jon Antza aktoreekin. Hunkigarria izan da elkartu direneko unea, topaketa horren zioaren atzean baitaude Josean Lasa eta Josi Zabala. Galek 1983. Urtean bahitu, torturatu eta eraildako tolosar gazteak. Hain justu ere Pili eta Asunen nebak. Berriki, Cristianek eta Jonek interpretatzen dituzten pertsonaiak. Izan ere, irailean da estreinatzekoa, Pablo Maloren Lasa eta Zabala filma. Zeate jokita joxean orduan, eske behidatuta de bai, gaztetasuna ez da galtza. Nire ilusioa eta inarra ez, pelikulotan nolabait adierazi behar du jendeei, olako kaso asko egon direla. Eta joxita joxean dala kasotako bat, igual gogorrena da, igual izan da latzena, baina beste kase asko daudela isilik, bere familiak biziten dituzte guk bezalaxe. Eta izen asko daude hor galek egin dituna, batalion gazu zeinale egin dituna. Eta isil-isilean daude komunikabidetan atera gabe, bueno, eta pelikula. Baina pelikula honek balio dezala, jo, eske ezin da gelditxu Josean, ezin da gelditxu Lasa Zabala. Ni jun ezkero, alata guztiz ere, nahi dudana da alde positiboa ikusi. Hau da, filmak euki dezakeen garrantzia, ez azteko, zer gertatu zitzaien, ez azteko, nortzuk eukizuten ardura, ez azteko oraindik justizia ez dagoela egin, ez dala egin, eta gauza guzti horiek gogorarazteko iruditzen zait, noski, oso positiboa izango dela. Orduan, junezkero, pixkat burua prestatuta auki behar dezu, ba, gainezka zerotzeko emozio negatiboak. Pelikularen arira, Igor Susa eta kasetaria, bi aktore gazteekin izan da. Gai delikatu bat dena dakigu dela, orduan ba errespetutikan, ez? Egia esan, hau guztiago jaio baino lehenago gertatu zen, eta ni behintzat ez nekien ia Lasa eta Zabalari buruz, eta, bueno, banekien bi mila aldera epaiketa egon zela, eta banekien nortzuk ziren, baina ez nekien ia gauza handirik, eta, bueno, ja gero, ja, informazioa bietuta gero, bueno. Hasiera batetik igual tematikan, ez, osea, pelikulan nondik norakoa hasieratikan ez esan arren proban o probak nolakoak ziren ikusita igual tematika edo bai pentsatzen nola nondik joango zen. Eta gero gehi esan ja Lasa eta Zabala izango zirela esan zutenean, nik ari ezkaso ez gehiagi ezagutzen, ez asko entzuen egia urte hortan zehar gero 30. urte hurrena zela eta ba, teleberrien eta horakotan gehiago azaldu diala. Baina momentu hortan ez zen gehi ezagutzen. Personaje edo probak lantzen genitunean ikusi ditugula bai aeroportun gertatuakoak, edo bai bueno, Iderrian gertatuakoak, edo aurrera baita ere Triangulo plazan egontzen beste manifestaldi horren gertatuakoak. Baina hori, izan da erena, ja investigatuz edo pixkat begiratu nahian ja personaje lantzea aldera edo. Ez interneten begiratu genituen, bai Pili eta Asunek emandako elkarrizketak ere ikusi genituen, edo notizietan ateratako berriak edo ETV-ko beste programaren baten egintzen dokumentalen batean ikusita. Gero gehiago, pues, azkenen inguruko jendearekin komentatuta, ba, esaten zizuten, igual Pablo, que bai esplikatu zizkigun gauza asko kasuan inguruan. Eta familiarekin ere ondurin eta esplikatu ziguten. Ta... familiarekin igual kasuari gehi, osea, kasuari buruz baino gehiago egiten genuen, bai, izaera edo nolakoak zen ez, igual alde pertsona gago batetik an... Uxe, dutu behar nizuen, askotan egon ZTV-ekin, ze sentsazio, zertaz itzitzen zenuten, ze komentatzen zizueten. Oa, hasi eraten, igual zaiatzen ez, ez ganek ilako guk ez dara ze puntuta darte, behin bakarrik egon ginen beraiekin, probak iten egin egin bitartean, mo probak iten egin egin bitartean ezen saioa, zaioa denik emontzen modu nela. Eta izan zen ikuste batez ere ezagutze puntu batera iristea, ez? Ez hainbeste informazio ateratzeko, ez egite, igual gertutasun bat edo konplizia bat lortzeko familiarekin, pertsonaia ere bai gotu lertzeko edo igual identifikatu hau asintzeko ba, giza puntu horrekin, ez? Osa, gehiago ez hainbeste kasua, baizik eta pertsonarekin. Egia esan oso ondo tratatu gintuzten eta eta asko ikasi dugu behiekin, eta, bueno, a ber, bai, unkigarria izan zen Feli Artanorekin egon ginen, Josean Amarekin, eta, bueno, gogorra, baina gure ustez, haiek ezagutzeko beharra genuen, eta
izan zen oso goza intimo, ez? Oso gertukoa bezala, azkenean ba hori, txera, ezagutzea bai beraien aldetikan guganako eta gure aldetikan beraien ganako bizintzutan, ez? Eta gogorra bai izan zen, azkenen batez ere beraientzako ez da bat ere erresa gaien inguru nibiltzea edo aurpegia jartzen goloren pelikulan beren senideak ere izango liatekin eta ez da gitortetik anondo, baina gero baita ere ba, polita ez, beraien osea, ikustea onartzen zaituztela, egon azkenen da beraien ongi ikusia edo bai. Bilatzen zela ez, eta, bueno, azkenen bat egin bai. Ondo... Onartuak sentitzen, bai, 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 onartuak sentitzen. Bai, bai. Eta zer esaten zizueten, ba, Josi eta Josean olakok eta olakok ziren, hau iten zuten, hau gustatzen zitzaien. Bari, bai, bai, hori esaten zizueten, nola ziren, eta... Afizioak ze denbora pasatzen zituzten edo... Hombre, igual kontatu zeuten gillo, iparren dantzen deneko kontuak edo zertan ibiltzen ziren, igual Josi ere gailan eraz ez dela... Eta haien arteko harremana... Harreman, nolako azan haien arteko harremana? Josi eta Josearen... Oso laguna ziren, bai. Bai. Uste dute... Herriuntako zutendaririk honetako bat dela eta... Egia da, hori handi izan dela guretzako gure lehenengo esperientzia berarekin izatea. Ta berak asko lagundu baitu eta pertsonaia lantzen asko lagundu dugu ta igual torturak lantzea, osea igual torturak izan da gehien landu izan ditugun sekuentziak eta eskatzen zigun ba a ber, naturaltasuna gehiago eskatzen zigula Baionan edo mantzitezken estenatan eta gero torturen arloan edo baita ere heriotzan momentuan edo pixkat oreka bat bilatzea azkenean dena osea, torturatan bai lan ditugu alde teknikotik golpeak edo garrasiak, intensidadea edo azkenen bilatzen dena bai irudi bat delako eta representazio bat ez azkenen egingo momentutan ez dugu ustare benetako golpeari jaso edo minik jaso, orduan nola iritsi benetan representatzera zer izan zen holakoa ez. Gero baita ere diotzan momentuan ba, oreka bat bilatu gogor eta krudeltasunaren artean eta emozio puntu hori ba, benetan pertsona bat entzako zer izango litzatekin momentu horretan egote ez. Azkenean pixkat iritsi puntu batera ideologiak aztu eta pertsona hor, osea, pertsona horri gerturatu edo alde, osea, giza alde batetik anez, edo. Eta zer sentitu da zure, torturatu batena egitea? Hori azkenean, pasazitze egon, asunekin egon ginean bera esaten dut, jo, okerren edo sentirazten hauena edo pasaraztitena da, pentsatzea zuek, holako zuzte, pasa behar izatea, inungo beharrik gabe. Azkenean fikzioa da, baina bai bizi izatitu zulako, osea, azkenean gertutasun bat sentitzen zuhorrekiko ez. Nik agar ustet, mina bai, golpere bat azkenean beti ere bat ez zuen, baina izan da oso lan eskertua ze praktikatzen duzu noro edo azkenen emaitza ikusten da ez. Igual, baude beste lan batzuk barrukoagoak diana eta ez dianak enbeste ikusten, baina ben azkenen praktikatzezuna ikusten zen eta alde hortatik aktore batentzako ere oso reto polita da. Bai. Baina ez dakit, iristen da aktorea une baten empatizatzera, modu baten edo esten, pertsona haiek sufritu izan zutenak. Bai, bai, bai. Komeni garria dela abstraitzea, ez? Benetan bukera eraino eta kontzoi guztikin sartza dole mazera, azkenen lan bat izatetik antortura bat izatera pasatzea, eta nik uste, bai iritsi gara puntu bat arte sentitzera eta ulertzera, baina nik uste barrera bat jarri egula kontu baten eta esan mundu antzesten ari gara oniraino eta osoa, bai imaginatu, baina igual baita ere zailagoa edo gogorragoa izaten zen ikusten zunaren zako eta azkenen gure lana teknikoagoa zen eta azkenen bilatzen genuen emaitza bat zen orduan gehiago kontrolatzen genuen, ba, hemen garrasi egin behar dut, hemen ba, buruarekin onera behiratu behar dut, ez da gizzer zian gauza teknikoagoak eta benetan gogorra kanpotekan ikusten genuen benetan berari iruditzen zaiolako zuen mina jasotzen dizela edo mina hartzen dizela eta benetan ez da hola. Gero, txori txiki batek esan dit, argazki bat zenera matela poltsikon une oro? Ai ba, bai.
Eta hori nola izan da, zein ideia izan zen, zerbaitetarako balio izan dizue? Ah, bueno, niretzat igual bai ez dakit, eske errespetu forma bat, zen niretzako eta haietaz gogoratzeko eta ez dakit, zorte emateko ez dakit. Tarteka begiratu egiten zenuten edo? Ez, bueno, batzutan, oza, poltsiko non gaur eta batzutan igual ikuten, ikutzen nuen, edo begiratzen nuen, baina, bueno, ez dakit. Amuleto modun bat? Bai, bai, txorrada bat, bat da baina, bai. Hori zeinen ideia izan zen edo? Nirea. Zurea? Bai. Hori familiako eskatu zenieten edo? Ah, ez. Ez. Edo rekorten bat erako edo? Bai. Argazkia izan zen, bai. Aiba. Jose Portela ekoizlek adierazi zuen pelikularen izena bera aipatzeak kanpoan saltzea zaintzen zuela. Pelikula kanpoan zaintzea, kanpoan saltzea zaintzen zuela. Zuek hori nola bizi izan duzue, pixka eta abstraitu intziate, edo nola bizi izan duzue, personalki? Arlortan ez gara da gehiagik saltzu, ez azkenan aktore lanetan ibili gara eta hartu gula dena pertsonaia batetik azkenen. Ez degulako ez honez kalte egiten erabatera edo bestera pentsatzeak pertsonaia egiteko. Ez hori nik uste bastante gure beharra ze bai pixkat abstraitu gerala eta pixkat margenen edo galitu gara. Nik uste baldintzatzekotan positiboki baldintzatu bai, gintuzkela. Ez azkenen gaur egun osea, jendea konstientea garbi ikusten du diferentzia ba, aktore baten lanaren eta bere ideologiaren artean edo ez daukala ezer ikusirik izan barrik. Eta kasu honetan pertsonaia aldetikan, hori osoa goxoki bada, eta ez barrezko horretu, eta orduan demostratzea hori egiteko gaizerala, horrek erakusten du beste hainbat pertsonaia edo egiteko kapazia. Pertsonaia erresago edo ez dain estremoa edo gogorrak egiteko kapazia bat zuela. Zun nik urduan ustez, ba, pertsonaia honek ikarriko izkigun, edo ikarri ditzazkigun gauzak, honek izango liatekela intzateko da. Bai, bueno, beti dago momentu hori presio hori hasiera batez ere. Eta nola benetazko pertsonaiak direnez, ba, familia kontu honeta hori, ba, bueno, beti errespetu hori geneukan, eta beldur hori ondo egiteko, eta baina, bueno. Ez diren gauza eskulkartzen, ez? Alde batetik, historia real bat izatenerakoan, eta nahiko gertukoa, pues, bere inguruan edo bizi izan zuen jendea horrendik bizirik dago, gertu daude, orduan horrekiko ba, errespetua bat batetik. Beste alde batetik, fikziozko izango balitz ere pertsonaia zail bat da, eta nire kasuan adioz lehenengo goza izanik egiten dutena zine munduan, azkenen askotan planteatzea zu ez, kapaz izango naiz, edo bildur hori de gauzak ondo ingo ditu. Orduan beti dago presio hori, zure buruari jartzi jozuna, azkenen nigan sinistute, baina horrendik kapaz izango naiz benetan eman behar dena emateko errespetuz familiarekiko, errespetuz pelikularekiko, errespetuz ikusuko duen jendearekiko, ez? Orduan igual, pentsatzen duzue paper honek ateak zabalditzakela, ez da? Nik uste, ateak zabalditzakela ja zinen munduan sartzak, ez? Pelikula bat egitea ez da jende askoren esku dagoen goza bat, ez da aukera erres bat. Nik uste, ja behin olako zezer lortzeak, ez lortzeak baino bat egileago egiteko izkizula. Gainera, Donostiako zinemaldiko sail ofizialen estrenatuko da. Bai, bai, bai. Zer nolako tokia, ez da? Bai, bai. Kristo, nik uste egin dugu jakitear eta eta hori handia da, ze, bueno, Donosti, gu Donosti garrak gara eta Donostiko zinemaldian egoteak, ba, joe. Enean, orea eta metxa ez, egiten zen lehenengo lana batean, horrelako proiektzio bat izatea edo horrelako pantalla baten guzti ez da hori bai dala ia pentsa ezin ja, oso zaila ez, orduan esan zigutenean oso zait, oso mundu berezi izan zen eta nik uste bizitzan biziko egun esperientzia polit edo ambienetako izan gara dela. Aher, badakigu, hau guztia herrian ba, zaila dela, oza, zaila izango dela ikustea, baina nire uste beharra osea, beharra da hau kontatzea. A ver, Carrero Blanco edo... Bai, pelikulak, bai. Beste pelikulak ere egin dira eta beharrezkoak dira kontatzea. Orduan, nire ustez, historia kontatzeak ere
beharrezkoa dela, eta, bueno, herri hontako historia da, eta... Nik uste denak gustora gelditza ezinezkoa dela. Beti azkenean, ere ezberdinetara pentsatzen duen jendea balima dago, edo... Eta ez da ideologikoki, baizik eta... Yeah. Pelikula baten ikusetekin violentzia maiera galetik, edo ez, edo gauzak nola kontatzen diren... Pablo pesaten zuen, kamara bat leku baten edo bestean jartzen zuen momentutik ja erdi posizionatzen ari zera ez. Pelikula honik daukan suertea edo esan ditekena da, sumario baten oinarritu dagoela, eta azkenean ba, sumario horrek bildutako gauzetan oinarritzen denez, hor dago ez, azkenean ezin zera ez dara posizionatu. Hortan oinarritzen dalen badezu, ba, dos dagoena ondo eta bestela, ba, azkenean ez zaude zuzer baita asmatzen edo posizionatzen. Baina sumario horretan oinarrituta dagoelako hain zuzen, Espainian sektore batzuntzako oso deserosoa izan dira. Gogorra izan da bai baino. Deserosoa bai, eta alde horretako entzako deserosoa gozatzen gatik amalin bada, ba, beste aldetik ambizioten entzako, ba, igual torturak ikuste izango da deserosoa. Azkenen, ez da pelikula eroso bat, inundik amegiratuta ere, gogorra izango da ikusteko, eta ez da dit. Zuek ikusi duzu egola pelikula montauta... Ez dugu ikusi. Batez. Ez. Baina, malok esaten zon, ez zola egin nahi, violentziaren pornografia. Hau da, ez zola rekreatu nahi gehiegi, torturen estenetan... Ez, nik azte hor neurria hartzen edo lagundu diona, Pakutxo Herria izan dela azkenen, saio dudalako baita ere bere iritzia bilatzen edo bagaldetzen ez, azkenen torturak dire igual kasu honetan nolakoak izan ziren probatu ez dago egin gauza bakarra. Azkenen ez dago idatzita horren inguruan. Baino azkenen argutetako aztarnen gatikan eta ba, azkenen Pako forensea da eta hortara ikatzen da. Zagin nik uste berak gidatu dula pixka bat nundikan gidatu baino, egon Pablo proposan batzuk egin eta ba, Pako kesan egokia eruditzen zitzen ez. Pixka hori ebitatzeko edo bon, rekreazio bat edo igual motz gelditza eta ez azkenen puntu egokia edo aurkitza ez da erresa.